Laurogeita hamarreko hamarkadan sekulako pilotaria, sekulako gozatuak eman dizkigun, eta 2000ko hamarkadan sagardoa egiten hasi zen, eta gozatuak hartzen jarraitzen dugu berarekin. Biba, Asier Olaizola! Arratsaldeon, Asier! Ui burua, oi, ez da jo! Bai? Bai. Esan zazuzuk? Bai. Asier, gaur pertsona batek esan dit, ikusi zaitula zu pasillotan eta ni nintzela, pentsatu duela. Bai. Eta ez da, lehenbiziko aldia, eh? Bai, eh? Badago zerbait, ez dakite zer izango den, baina... Igual, perfil ez bai pixkot, eh? Ni pilotan ez dakit. Horri ikusten ditugu biak elkarrekin, zerbait badago. Asier Olaizola, pilotaria, sagardo gilea, txapelduna ere esango dugu, eta zurekin gaur hemen izan da, hitz egingo dugu noski pilotaz, baina hasi gaitezen sagardotegiei eta sagardoari buruz hizketan, zuk bauzulako horri buruz zer esan da. Nola dago gaur egun, orain nola dago Olaizola sagardotegia? Bueno, gaur egun, ba, bueno, dago nego erangatikan, ba, bueno, sagardotegi tempora dago hain, oin da, baina, bueno, ba, zortzitako nola restrikzio dauden, eta, bueno, ba, igeana da, ba, bazkarik ematen, ez? Aste burutan bazkarik ematen ditu. Eta, bueno, ba, lehen gurten, ja urte bete jako idakin hasi ginela, lehen gurten ezin izan dugunun, bueno, hasi ginen, gero itxi barra izan dugunun denak, eta, bueno, beste egoera bat, beste arau batzuki, normatio batzun barrenen, eta aldan bezala, ba, lan haiten, ez? Iaz etorri zen, garaitxu ontan, ez? Etorri zenean itxialdia, konfinamentoa dena etorri zenean, sagardo tegi denboraldia, orduntxe, hasi berria zen. Nola harrapatu zintuzten horrek? Ba, martxo hasi eran itxi, iba, itxi zen dena, eta, bueno, ba, harrapatu zin, ba, ba, bueno, guretzako, ba, temporada bete-beten, ez? Eta azkenen sagardo tegi gehinak, sagardo tegiko temporada izaten dugu, ez? Urte guztin zehar irikite ukitzen duenak. Eta, bueno, ba, guretzak horra ez, baina, bueno, aurten, ba, tempora azteko aukere izan dugu, ba, bazkarik emanez, eta, bueno, espero dezagun lehenbiziko osasuna da, eta osasuna, ba, pixkanaka hobetzen jotea, eta, bueno, gero, ba, poliki-poliki gaineko ez. Eta nola ohitu da jendea ohitura edo berri hauetara? Eserita egon behar, txotxik ez dago? Jendea ongi egokitu da? Bai, problemik, gabe, ez azkenen kopuru lauko, kopuru daude mailatan jartzeko, eta ez da, alde hortikan jendek ez du inongo problemikan jartzen ez, jendek ezin du altxatu txotxikera, posibile da maibako txetikan batek txarro batekin sagardo hartzea, edo botilan eskatzea. Alde hortikan ez da inongo problemikan ez, jendek nik uste akila argita garbi nola dauden gauzak, eta alde hortikan osongi. Hor, sagarrotegietan jolasa polita izaten da, ez da, hau gehiago gustatzen zait, hori gutxiago, entenditu gabe izan da ere, baina polita da jolaz hori, ez da, orain nola saiatzen zarete jolazten? Aukera hori itxeko bada, ez, azkenen, txarro batekin hartu gara ez du, eta, bueno, irikitzen dugu momentu baten kupel bat, urrengon beste bat, hori itxeko aukera bada, gero botillatik probatzeko, hori, bai, galtzen den asko da, bueno, txotxitxeko garaien, bai, igual, mai bateko, beste mai bateko kin, izketan astea, ezagutzea, hori galdu iten da, ez, azkenez saltxa hori galdu iten da, ez, minio, bueno, gauden egoera ikusita, jende baki onartzen hori, eta, bueno, momentuz bintza problemi gabe. Hau da, urten sagardote egiten jan bai, edan bai, baina ligatu ezin dela ligatu, ez da? Bueno, lehen hortako abildea ezakanak baina ingo du, ez? Behitu atzoze ikusi, non? Interneten Asturiaseko sagardotegi batek ze ideia izan duen. Ikestuki marrik, Asier, baina behirazak. Ez da txarrera, ez da txarrera, bitu. Etortzen denen jendea, sarreran telefono mugikorra uzten badu, bazkalo ondoren gero sardo botile bat oparitzen dio. Ara! Nausik esaten dulako, disfrutatu imardula jateko momentun. Eta horrela gehiago ligatzen da? Ez dikit, baina igual kliente gehiago do bezero gehiago joango dira tonteri horrekin auskalo, baietz, baietz, berari funtzionatzen dira. Bai, eta baloratu bintzak gehiago, bai, egia da. Hombre, egin esan gut, sardote ira bazkaltzera joten denak, normalen nahizak kuadrian etorri lauko maiak izaten die, eta bueno, momentuz bintzat, jendea etortzen da disfrutatzera, gaina nola atxaldea oso motxa den, eta bueno, mobi jaginta jende gutxi ikusten, ez? Igual txos garaien eta leheno, igual jendea oitxura, ez? Ba, txotxitekon, ba, grabatzen, eta moi nola hori jik ez da, ba, egin esan, ba, oso gutxi ikusten da jendea. Disfrutatzen, momentu motxa izaten da, baina disfrutatzen. Bueno, ala ere idei hortxe dago, eh? Bai, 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 bai. Asturias gu, minio eskarro, teria da, cuidao! Eta, Asier, aurten urte berezia da, demoraldia luzatu egingo da adibidez, horrelako
teknikak ere behar ikusi behar du lehenbizi osasun egoera nola don, ba bueno, azken egun oitan datu ba okertxio ematen due, baina bueno, asmoala da, ez, gauza hola joaten baldin ba, gure kasu mintzat hola izola sarrotein, ba tempora luzatu ingo dugu, ez, haunke zera, ba, aste burutan bazkarik eta eman, ez, ez, saiatu mintzat, bai, ikusi beharko da, osasun egoera nola don, eta ber, zen neurrik segitzen du, zen neurrikin. Asier zuen sagardotegia Hernaniko Osinaga auzoan dago, ara doanak zunun ikusiko zaitu, sukaldean ibiltzen zara, bai. Txotxean ibiltzen zinen? Egin izan duet denatatik, ez, bai txotxean, edo, da, bueno, ba, maia zerbitu bat badia, minio guain azkeneko urtetan ja sukaldari bezala nago. Ez, bai, oten ez, ba, ba, asieran sukaldean, eta gero ja parrilean, ez, parrilean egoten ez, eta, bueno, ba, posilioa ez, ba, jetxi, ba, jendeak inta egotea, eta, ba, lan egin behar denean, ezkutu xamar robeto badazpada, ez da? Zer, bestela, biztan jartzen mazara, ez dizute lanean, utziko? Eta zure lankidek esango dizute, aizu? Benga, ez? Gaur reunei esateko, ja urte asko die pilota utzi nula, bueno, pilota profesionala, eta, bueno, gazte dina, ja ez dizute, ez hau utzen. Osa, ja, pixko telduxio diena, bai. Alde hortikan jendea beti nahiko errespeto, haundia izan du, ez? Bat ez beha asieran, ja behin... Bukaera aldera, ba, kaso gehiago egiten bilendek, ez? Baina, bueno, gure sagardotein dakau behan bodega eta sukaldea goian, eta, bueno, alde hortikan, ba, bueno, lasai. Ongi etortzen da. Zuk nahiago zer, sukaldean, ala... Bai, beti izan, zaletasuna beti eukidet, eh? Bai, hori ala da, eta, bueno, azkenen, ba, bueno, ezin dezu toki guzitan egon. Eta gure tempora da gainean, hola, oso motxe izaten iruia, etekoa, ba, plantille eukitzera urte guzin zeharre, ba, oso zaila da. Eta, bueno, ba, azkeneko urteetan hasi nintzen sukaldean hori, ba, lehenbizi ikasten, eta, bueno, oain sukaldean ikera maten dut. Ba, bira ze kasualitate, ezuk bauzu zaletasuna sukalderako, eta guk jateko ere badugu zaletasuna, bira ze ongi datorkigun. Aizu, zein da zure espezialitatea, zer ateratzen zaizu ongi, txuleta, bakailu tortila, bakailua? Bera, saiatzen naiz den ongi atetzea, ez? Bakaioa saltzen nik uste, ba, bueno, jende bintzat osona dala esaten du, eta, bueno, oain gero hasik aukeran, ba, nola, ba, lehen urten itxi izan gero udan berriz iriki genuen, eta, bueno, aukera pixko zabalduz, ba, nola parrilla dakaun, eta parrillan gauz guzi guzto berezi bat eukitzen duten, ba, ematzen du baitare rodabaioa, edo xapoa, edo bisigua ere, bai, enkarguz, ez, ematzen du. Eta, bueno, aukera bintzat abanik hori pixko zabaldu, ez. Bueno, hasier bihar lauga, bale, hartu? Hori, bihar lauga zabaldu, ba. Venga, hongizio.